Afariko zerbeza ere, aizait burura igotzen. Ikusi dezue edo zer, kantatu leikela hemen. Nahikoa da ausardi pixkat, ta pixkat izatea kemen. Bertsolariaren lana hause egitea omen. 11. urtea, we are born to see 11. Oso serio ez da irten, eta gustora nago hauten. Ea 11 urte barru horrela jarraitzen duen. Ea 11 urte barru horrela jarraitzen duen. Horrelako uneak urteetako lanaren emaitza dira. Aspaldi landatutako zuhaitz batek emandako fruitua baino ez. Baina zer dago benetan honen atzean? Guztia, hazi soil batekin hasi zen. Bakit, Lucio Gabiria zana, Juan Mari Valentziarekin eta bar, aritu zala ikastolan gai batzu jartzen ume batzui, eta hor pixkat hor lehenengo hasia edo lehenengo ernamuin hori edo izango zen taldetxo hura edo, ez? Iñaki Beitia eta Juanjo Sagastibeltza hasi zen, pixkat horiek bultzatzen hasiera baten. Eta ni badakit Liceo Azpin biltzen zala taldetxo bat, gu baino zarragoa. Bertsoa erakusteko edo bertsoa ikasi intziteken ideia hori, bertso eskola baten ikasi intzitekeko ideia hori edo pixkat horrek izan garatzen gure herrian. Iñaki Beitia gainera gure tutorea edo maixo izan zen, eta pixkat bere bidez guk sartu ginen bertso eskolan. Eta gure adineko jendea sartu zen hor, pixkat talde baneko fuerte bat osatu gendun. Eta hortik hori izan zen, hasiera ni uste hori izan zela, ez? Ingurune hartan, bazirenan hemenka zuhaixka eta landareak. Baina lurra idorra zen, eta ez zuten behar adina indarrik aurrera egiteko. Herriko giromen, herrien bertsozaletasuna nik uste egon gozala, baina pixka beharra da baserri giroko festetan igual gehien bat, ez? Nik uste nahiko ez ezaguna zala, eta guk ez genuen ezagutzen bertsolaritza apenas. Igual bazeuden bertsozale batzuk, baina bertso girorik ez egon. Ingo zen, urten behin igual saioren bat, berra Santa Luzten ditu zen bertsolari kantatzen eta bar, baina nik uste ez uste zeunik bertsoak kalean ez dugu ez zegoen hori argi. Beti baldintzatzen zaitu inguruak, ez? Ez duk esango gogorra izan zanik, baina behintzat beharritzailea eta desberdina bai. Nere aitak ez daki ez, baina hemen nago, aurrekoan baino asko zurduriago. Gaurko larun batean ez da bertso greba, eta gaztelekua goraino bete da. 9 bertsolai hementxe atera, postekoa gu denok daukagun jarrera. Urretxu Zumarra, ez da nahi genuken bezain euskalduna igual askotan. Baina nik uste, igual ematen dola ez, beste herri euskaldunago baten edo asko zerrezago beharko lukela. Orain ere, herrian egongo da jendea igual ez dakina bertso eskola bat badagonik, eta herrian dago gazte asko, ez dutena euskara egiten, euskaraz hitz egiten, baina bertso eskolak bere bidea jarraitzen du. Nahiz eta ez zain ezaguna izan, bere lan txiki hori egiten jarraitzen du. Herrik ere eman dio askotan sorpresarako eta honeako, eman dio bertso eskolai aukera eta bultzada, igual espero ez dana edo beste herri batzutan igual jaso ez dutena. Hazi hark beraz, haz eta bizi zedin, beharrezkoa zuen laguntzaren bat. Indarrak bildu zitzan, ureztatu eta mimo handiz zaindu zuen hazia zenbaitek.
Jasotako ur hartatik elikatu zen, eta lehen kimuak atera zituen. Bihur zitekeen sastraka edo asun, baita arrosa ere. Baina zuhaitz eder bat hasi zen, hasieran hutsal zirudien kimu txiki hartatik. Bueno, horre azkenen hemen Zamarran egiten da urtero saio bat Luzio Gabiriaren omenez edo ez, nik uste beak lan bat inzula. Gehien bat hori ikastolako gazte haiekin garai hartan, eta gero zen beste jendea, Juan Mari Valencia bera, eta gero nola ez, Juan Jose Astibeltza, Iñaki Beitia jende honek lan desente izun. Eta gero horri ondoren etorri gehiago, eta beste bakoitza bere bultzada bere ondarrale jartzen du, baina eta zerako lan hori bintzat jendeare egin zula. Guk hartu genuen bere bertso eskolaren ardura edo, ez dakit, 18 urterekin edo horrelako zerbait. Orduan, hasierako ibili ziren pertsona horiek pixkat uzten dute, guia erakutsi ziguten bertxotan, eta pixkat mugitzen bertso mundu inguruan. Hor sortu zen helduen talde nahiko indartsu bat. Hasierako urteak izan ziren pixkat jarraitzea lehengo metodologiakin edo, ez? Klaseak ematen jarraitu eta bide berdinetik. Hor, mugimendu nahiko handia sortu zen. Pixka gehiago lagun arteko giro bat, ez? Sortu zen, eta hori ere garrantzitsua izan zen, gero etorriko zen martxoa zikloari begira. Orduan zelako momentua, bazeolako taldea, bazeolako oinarri bat, eta hor, horako gauza egiteko, almena bazeolako. Horraz karate, guau, guau, guau. Pertsonalkate, guau, guau, guau. Guretzat kalte, guau, guau, guau. Halako jende sanoarekin batu litezke indarrak, nere ametxetan itxurau dute urretxuk eta zumarrak. Nervioz josita naizta aurretik, baneukan esperientzia, ta bukatzeko gauzatxo bat, nahi nuke gora ipatzia, ea ze txapelketak daukan, onelako audientzia, tralalaralarai, onelako audientzia. Gazteen bertsoeskola umeena beti egon izan da. Ni hasierako urtekin akordatzen naiz, jolastu ite genula asko, talde giroa geneukela batez ere. Eta ordutik ere gazteen bertsoeskolagia beste egitura bat hartu du, beste sendotasun bat, eta... Bertsoeskolaren lana beti izango da, bertsotan erakustea jendeari edo lan bat garrantzitsua egitza, azkenean bertsoeskola hori da, ez? Gu bertsoeskolan garbi utzien genuen, bertsoa ez ala tabladu gainen kantatzen den gauza bat, beso kaeatzen eta buru egora. Bertsoeskolak ematen ditu balore batzuk, ustez importanteek edozein gauzai aurre egiteko. Udaberrian indartsu loratzen ziren zuhaitzaren adarrak, eta ostoz jazten zuten zuhaitza. Udazkenean ostoak galdu arren, neguan indarrak biltzen jarraitzen zuen. Martxoarekin batera, ostoek kolorez jazten zuten zuhaitza, eta bizia loratzen zen inguruan. Ekimen bat ehundoko indarra aukena. Azkenen da bertso ekintzez osaturiko ziklo bat. Herriko kultur talde batek bultzatzen duna, eta oinarri bezala dauzkana parte hartzea, bultzatzea. Hasierako helburua zen, esan den bezala, helduen bertsoeskola hortan genden jenden arte, txapelketa bat egitea, edo jende horrek igualtzeko aukerari bezala txapelketan parte hartzeko, eta zerbait sortu herrian edo, ez? Martxoa bertso egiten hasi ginean, ikuste genuen, herrian bertso eskola ez zela ezaguna. Erabaki izan, zikloa imatea beste osotasun bat, eta beste ekintza batzuk ere gehitzea. Gu jendeari etxoin beharrean, hasierako filosofia zen gu jendearen gana jutea, ez? Niretzako igual, txapelketa hundia du baino hau gustagarrigoa da. Hau sartzeko, probatzeko, tabernak euskaldun duitzen ditu. Desberdina eta berritzailea. Erakagarria, guztie parte hartzeko modukoa. Nik uste dela humorea jartzea, ondo pasatzeko. Oso giro natuala. Lehia badu, baina irabaztea ez da garrantzitsuna.
da tresna bat, gauza asko zabaltzeko, ez? Ideia desberdinak, balore batzuk zabaltzeko. Igual, espero ez duzun, beti sorpresak ematen dizkizun txapelketat edo ezakit. Bertso jaialdiak egin izan dira, bertso afaria edo barazkaria ia urtero egin zerbait da baita, bertso musikatuak, antzerkin ematu beste egin da, hitzaldiak eta gauza asko, gero umentzako egitaldiak eta gauza asko egin dira. Eta nahiko informala da, eta nahiko ganberroa pixkat. Era bat euskalduna da, horrek sobatzen duen guztiakin ez demora horretxu baten. Esperimentatuz ondo pasatzeko toki bat. Azkenen martxoa izen bada baldin baduka eta osotasun bada, azkenen gozak suelto egin da, behar horre herriko kultura agendan diluituago bezala gaitzen dira, baina ginezkeo dana batea dauka indarro bat. Martxoa berezia da nizet txapelketa ez. Lehia komponente hori kentzen saiatu gehala, ez, etengabe. Beti egongo da zerbait, baina, bueno. Eta nizet ez dara egiten beste inun txapelketa bat, azenetan parte hartzen duen bertsolari ezan jendeak. Nik uste igual plazaratze baino gehiago aldala, bertxotan, bertxo eskolan iteutunak eta behaien gozameneako eta inundik inoa luket behaien burua plaza baten ikusiko ez luketen horientzat. Gertukoa egiten da, nire ustez. Ikusten dezulako zure laguna izan daitekena edo kuadriako izan daitekela animatzen dela. Aurten ez du nahi izan kantatu nerekin, enaiz retiratuko nahi bezute jakin, onaigo gabe jon etxe zarretakin, onaigo gabe jon etxe zarretakin. Igual esan duko gazati, nik ikurramatzen ez kantatu behar nik, eta hola jende asko animatu dara beste batzuk ikusita, Eskolako gaztentzat izan da aukera hon bat. Jende horren sekula kantatu ez du norbait, bakarrik jugaran lau bertso kantazitu norbait, igotzea ja eta blau gainea. Zentzu hortan bada desberdina eta ematen du aukera lehenago animatzeko. Herrin izate hori eta herritarrek parte hartze horrek asko errezten dola publikoakiko harreman hori ez. Fizikoki ere gertu dago, eta horrek eragiten du ere fizikoki eta giro aldetik ere gertutasun bat egotea. Beste saio formaletan behar aretokoetan eta azkenen publikoa isili dago eta jartzaile bat dago gaia jartzen dira eta txaloiten du publikoak eta horrez dago beste. Hor sortzen da atmosfera bat nahiko berezia. Finalen ingen duen saiakera baita publiko jendea igozten kantatzea martxoa txikia esan geniuna. Aitor Zabaleta nola ez bere aukeraren zaiz egon. Maili ere bai, bueno. Hau de balde juna diote esan da horrela, zu parte hartu ez duzue. Agia ez zu parte hartu, hostia, agia da. Zuriz galitzen basea, inkluso jendeak gehiago txalotu zaitu igual. Zergatik, baloratzen da, zu saiatzea parte hartzen eta esfortzu hori baloratzen da. Aurten presio digabe, igona ez daukonetan. Olako puta semeik munduan, ez hautzen deltzun. Eta beragik esan dute gorka antxua. Jendeak ingoizu txalo, ingoizu buia, eta ez ezu sentituko ostra hau indet, eta ez alderantziz, esango izute oso ondo, eta joiko izute txalo inok ez bezala. Segun ze gai jartzen dezun, ez egoera, bazu hiru ezate, hau pasa baten ondoren, kafetak baten topo indezuen hiru lagun, gai hori tristea izatea ez da, arreza. Mariano Rajoizea, eta pentso duzu, euskaraz ikasi behar duzula. Udaberria gerturatzen nahi dela eta dietan zaudete biok. Zu ilaski zerrenozea. Zuek aita semek zate,
eta parrandan elkartu zaten. Sagarban eskuetan biluzik zaudete, arte ederretako dozena bat ikasle margolariren aurrean. Errepikatu bezez? Lana banatzeakotan ere, pixu aldetik ez. Egal batzuk hartzeute lan gehiago beste gutxi. Egia da, martxoan bertsoa ikusten da hori kantatzea edo, baina horren atzetik ere bai gaia jartzea, bai lotzea tabernak, afaria, antolatzea, eta badago jendea eta eskerrak horri esate dutena, igual gu nik aurten ez da kantauko, baina nik ingo dut hau, edo lagunduko etontan, edo ingo dut hori, eta azkenen olako beharrezko dira, ze antolakuntza bat eskatzen dugu eta txapelketa. Venga, bat, nahi zutenean, Bat, bi eta hiru, larun batean, azterrekura! Gero martxoa bertsoa dauka beste zati bat baita ere. Guri beti gustatzen zaigu bertsoa, baina adibidez musika ere asko gustatzen zaigu, ez? Orduan, bi gauza horiek uste hartzeko modu bezala edo sortu zen bertso musikatuen gaia. Eta lehenengo aldiz egin genuen eta konturatu ginen ondo atera zela. Eta zen, hau egin dezakegu. Emaidazu arrazoi bat, onuntza igotzeko. Emaidazu arrazoi bat, berriro saiatzeko. Oraindik baldu, zeo zer esateko. Musikariak ezkera, hor bai egon da txip aldaketa bat herriko jendearengan, ez? Bertso eskola zer da eta zer izan daitekeen, ez? Guretzako da guk ere zerbait jasotzea hortik eta gero bertso eskolan dabilen jendeak ere jasotzea beste zerbait. Ez bakarrik bertsoa eta ez bakarrik parrandarako aukera eta ez bakarrik ondo pasatzea. Hori oso garrantzitsua da, baina baita ere beste gai batzuk lantzea oso garrantzitsua da. Eta hori igual, zati hori ez duain beste ezagutzen jendeek. Bat izan dira lanak gure txapelketan, edozeinen eskura dauden lanak, ez? Azkenen bertsoskolan ibili baldin denboraldi baten, urte beten edozein da gai laudarri memanda bertsoa egiteko edozein, ez da oso paketea bintzat. Eta bintzat olako lanak jartzea izan da beti gure helburua. Gogon hartzen duenak gehien bat hori, bertso on batzuk egongo zian eta saio batzuk, baina gehien goratzitugunak agurra diala, ez agur normalak. Natxaten ikantaren, con la guitarra en mano. Natxaten ikantaren, baina piano, piano. Gaur meloso, gardozi italiano. Hau astera dijua, venga, andiamo. Azkara definak eskatu du Pontxe Pina gaur lehen aldiz. Pixanagia sartu zaio eta mugitzen hasi da. Alo Elvis, alo Elvis, muy feliz. Alo Elvis. Nik ez ematea pena, hemo venido a Andalucía dago dena los errekarena. Del millón, zeaidan manexeme, hobeto dago barranatzen, Baina dete esan beharra, por Dios mostuzak bizarra. Kontu zibili gaixua, hemen gatoza atxuak. Gure txapelketan formatua hiruko taldetan eta gur bereziekin eta beti pentsatu izan dugu bintzat gure txapelketa izan dela aitzindaria zera hortan, ez? Formatu hortan. Eta aurten ariketa izan dira, bertsoa oinarri daukatenak bai, baina igual bazakit. Ez du esango errezagoak. Bertsoa ariketa dira, baina ez
ohiko ariketak edo. Beti saiatu gea esperimentazio hori egiten, guk ondo pasatzeko, ilusio hori eukitzeko, eta herriari begirare, zerbait berria emateko, ez? Baina hori, azkenengo urteotan ikusten zen, ja ofiziotan 3 bertso botatzea edo gai bati bertsoa, ez da inarrisa batzutan. Eta, esatezen igual bazala momentua aldaketa zusartzeko, gauza berrik egiteko. Eta hori, erabaki izan edo, hartu bat zola jolas kutsu gehiago. Eta urten gaina, humorea joan eman zaio garrantzia gehiago. Mexico. México. Mágico. Pitito. Zurito. Zurito. Ekologista papera hartzen dudalako ni neure gaina. Aizu azpeitiar, txatxu hori joan zaiten soñor konpon, baina badakizuzuko antion unotera ona ponderako handa hortxe egongo daizu maitea. Guri asko gustatzen zaizu pitillo, aldela molestatzea eta zu hortik segin favore. Gubion artean sortzen da sekulako dardaran, naiz eta bi bihotzi izan, azkenen bakarra gara. Beste gauza da aldaketa hauetanak urren urten ere ingo ditugun berdin, zati batzuk ez dute funtzionatu behar uste bezala. Eta balorazio bat ingoa gero honen ingurun eta gauzatzuk emango di aurrea, beste batzuk garbi da aldauko diala urrengo urtei begira. Eta igual hemendik 10 urtetan martxan bertsoa oain zozen dunan era bat diferentea, edo igual gertu daik hemendik 5 urtera ez datea baitu oain eten baten behar da, 3 urtetan ez da egiten, gero egiten da berriro, baina nik uste utzi dula esaten dena poso bat edo ez, eta nik uste etorkizuna izan dezakela. Arrakasta edukia zezaken eremutan, euskal giro baten, arrakasta auki dula. Eta referentzia badala Urretxe Zumarran eta Urretxe Zumarratik kanpo ere bai. Urrengo urtei bida, nik uste parte hartzean godala. Zuhaitzak 11 urtez fruitu ugari eman du. Baina oraindik ere bizitza oparoa du aurretik. Urtea pasala, jende aldatzen da eta lehen umezienak oin gazte dira eta pixka beraie dira oin martxoan pixua daukaten beraunaldia. Pentsatzen edo ginen, igual bazala garaia aldatzeko edo bestera batea hartzeko. Eta aurten gu gabiltz irakasle bezala. Guz gain gazteak, beste gazte batzu daude, orduan bertso eskola egokitu beharkoa da gazte horietara eta gazte horiek dauzkaten ideietara. Ikusten genulako transmisioa behar zela eta aldaketat behar zela bertso eskolak. Beti igual jende berdina pixu bat hartzea, momentu baten karraga ere aiatzen dela izatea. Oso guztua gabiltz, gauza asko berri dira guretzat eta hori erakutsiko dute eta... Azkenek gauza galdatzen doaz, baina nik uste bertsoa presentzia lortu dula herrian, ez? Eta nik uste segi da egon gala. Oinarrizko harrobia da. Jolas polit bat dela, esango numenik. Hitzaren kirola da, oso ekimen baliotsua da eta izan dezala bizitza luzea. Bertsoak ez dauka inongo mugarik eta ni amaia eman behar honi. Benetan zalea tausarta bazara igo gurekin holtza gainera. Hasieran nik ere beldurra neukan. Zaiena beti ere astea
baina taldea baduzu, errez egingo duzu, ta orduan abestu. Mila esker zuri Antuan, baita hiri ere Ojan, talde eder bat eginda politagoa da. Mila esker hiri Antuan, baita hiri ere Ojan. Ez eduki beldurrik, hemen ez dago ona izan beharrik.